azaroaren 18 eta 19an Gernika Lumon, Eriabarrena plazan 10:00 ordubietara goizez eta 4:00 zazpietara arratsaldez geurea bersiklaia kanpaina izango da. Jaurlaritzaren ingurugiro sailak bultzatuta. Ekonomia zirkularra emango da ezagutzera, besteak beste bersiklatzeko jokoak izango dira, edukiontzi erraldoien jokoa eta herri kirol bersiklaiak. Gogoratu gainera, Gernika Lumon 3 gune garbi daudela. Alde batetik garbigunea, Gernika Lumo herrigoitzi bidean, industria hondakinetarako gune berezia eta gune garbi mugikorra. Horrekin batera, erabilitako erropa bersiklatzeko 8 edukiontzi daude Gernika Lumon, olioa berrerabiltzeko 12 gune eta atezateko hondakin berezien sistema.